Zer baino lehen, eskerrak eman nahi dizkizuet, gure gonbidapena onartu eta aurkezpen honetara hurbiltzeagatik. 7 hilabete igaro dira, dagoenekoa legealdia hasi zenetik, 7 hilabete alajaina. Ziztu bizian doaz egunak egia esan. Aurreko legealditik zetorrenari, egunerokoari, 11 ustekabekori ere, aurrekontuen kudeaketari, erantzuteaz gainera, gobernatzen hasi ginen unetik bertatik buru belarri aritu gara, gaur aurkeztera gatozen legealdiko plan hau osatzen. Izan ere, argi genuen hasieratik ezinbestekoa zela nora jo nahi dugun argi izateaz gainera, zer eta nora egin nahi dugun argi izatea. Xabier Arregiri, hemen dago, Xabier Arregiri entzun izan diot maiz nora joan badakienak bidearen erdia egina duela. Eta aurku hori abia puntu, legealdiko plana ernaltzen aritu gara azkenengo hilabete hauetan. Eta horretarako zi ugari baliatu ditugu. Hauteskundetarako osatu genuen herri programa, 7 hilabete hauetan ikusi eta ikasi duguna, 2008ko aurrekontuak aurkezteko auzo-zauzo antolatu genituen auzo batzarrak, zer esanik ez udallangileen ezagutza, eskarmentua eta izan dugun laguntza, eta batez ere, nahiak eta alak edo aldena erkatuz osatu dugu. Gure ustez, egitasmo egingarria. Dokumentu honek, herri ikuskera bat, errelato bat, jomuga bat, 4 lan-ardatz nagusi, 11 konpromiso eta konpromiso horiek garatzeko ezinbestekoak diren 130 egitasmo berri proposatzen ditu. Gure aurrekoek egindako uzta eta utzitako ondarea oinarri eta herritarrek hauteskundeetan eman diguten mandatua zerumugan, herri honen geroa egunez egun amesten, marrazten, lantzen, zaintzen, berritzen, ehuntzen eta eraikitzen jarraitzeko legealdiko plana da. Hitz batean, gure leloak adierazten duen bezala, usurbiltzen jarraitzeko egitasmoa. Alabaina, ez da ezeren hasiera, jarraipena baizik. Aurrekoen borondate berberetik, gure herri proiektuan sakontzeko, gure herri proiektua aberasteko, egitasmo berriak eta berritzaileak proposatzeko eta martxan jartzeko saioa da honakoa. 4 urte hauetan egin beharreko lana eta gure jarduna ordenatzeko ariketa. Atzo kalera atera ginen milaka eta milaka euskal herritarrekin batera bizitza duinak aldarrikatzera. Atzoko egunaren karietan txio bat egin nuen eta halaxe adierazi nuen. Atzo, gaur eta bihar, udaletik, kaletik, lan eginez edo greba eginez bizitza duinen alde. Eta hain zuzen ere plan honek pertsonak eta ingurumenaren zaintza hartzen ditu erdigunean. Ezinbesteko baldintzak gure ustez bizitza duinak bermatzeko eta herri duin bat eraikitzeko. Legealdiko planarekin batera, dagoeneko ere hasia gara agintaldi honetan oso garrantzitsuak izango diren prozesuak eta mugarriak lantzen, eta horietako batean zuzen ere izango da 2021-an. 2021-an, 650 urte beteko baititu usurbilek herri gisa izendatu zutenetik. Eta gure ustez, aukera paregabea izango dugu, gure historian arakatzeko, gure ibilbidea ezagutzeko, eta gaur garen honetan nola iritsi garen gogoratzeko. Edo nola ere, ez genuke nahi atzera begiratu besterik, gure ustez, atzera begiratzeko bezain beste aurrera begiratzeko balio behar du urte hurren horrek. Zer nolako herria irudikatzen dugun etorkizunean,
eta zer paper okatu nahi dugun herri gisa dauzkagun erronka handien aurrean hausnartzeko aukera izan behar du. Gaur egun garenetik abiatuta, nor izan nahi dugun elkarrekin pentsatzeko probestu nahiko genuke urte hurren hori. Eta horregatik, gaur aurkeztuko dizueguna legealdiko bide horria izateaz gainera, elkarlanerako gonbidapen bat ere bada. Bidea elkarrekin, usurbildar guztiekin egiteko gonbidapena. Auzolanean eta herrigintzan. Konplize nahi zaituztegu beraz. Izan ere nik ez dut dudarik elkarrekin sentituz, pentsatuz eta ekinez izango garela herri. Eskerrik asko. Izan ere gure ustez, ez dago herri bat eraikitzerik baliorik gabe. Ez ikasteko zimenduak dira. Horregatik balioak ereiten jarraitu behar dugu. García Márquezek zioen bezala, ziur nago oraindik ere partekatu eta eraiki dezakegula mundu bat berdintasunetik eta justizia sozialetik abiatuta. Eta nik uste atzokoa badala lekuko edo adierazgarri. Gure lan ardatz nagusietako bat da horixe. Gure herri nortasunaren ikur diren balioak zaintzea eta indartzea. 53 ekimen proposatu ditugu horretarako. Besteak beste, herri hezitzaile bihurtzea, hezkuntza proiektu kohesionatuak landuz, hezkuntza komunitatearekin elkarlanean. Euskeraz biziko den herria eraikitzea, euskararen erabilerarako baldintzak areagotu eta ulermena unibertsalizatu, euskaraldiaren dinamikak indartuta eta hizkuntz komunitate ezberdinen arteko enpatiak eraikiz. Aniztasuna balio ez ezik gure jardunaren ardatz bihurtzea, herri parekidea eraikitzea, memoria, bakea, askatasuna lantzea, eta herri auzo bizigarriak izatea. Ekimen guztiak aipatzea luze joko duenez, honako hauek nabarmendu nahi ditugu. Txaldan, kulturalistasuna, elementu integratzale edo elementu diseinatzale, banatzale. Guk udaletik elkarri dekau, nola begiratzen diogu gaur migrazioari, azalko lore desberdina dakan horri gure hizkuntza hitz egiten ezakien horri etna, kultura, sinesmen, erlijio desberdina dakan horri. Gaur egun Brexitaren garaietan, Mediterraneoan ikutzea bihurtu da garai hauetan, Donald Trumpen xenofobia biztuaren garai hauetan, aniztasuna, kultura aniztasuna, errespetua eta elkar aitortzak oinarritzea izango da gure udal gobernuaren ikur eta ardatz zein lanildo nagusietako bat. Nola? Mundik abiatu, ez? Bi pausoko egitasmo nagusi bat abiatu eta gauzatu nahi dugu aurrean ditugun jada 3 urte eta erdi hauetan. Nondik hasi? Argazki bat ateraz, nortzu gara, nola gaude, zer behar ditugu. Herriko identitate aniztasunaren diagnosi bat egiten hasi nahi dugu. Eta horretarako guretzako garrantzitsu izango da atzera begirada bat botatzea. Hemen Usurbilen eta Euskal Herrian 60 eta 70 hamarkadetan etorki uholdeekin eta garai hartan garatu egituen eta eraikin dituen diskurso, iritzi eta barroiek aztertu nahi ditugu, iraganetik ikasi eta ondo egindakoak errepasatu, berritu eta hankasartzak berriz ez errepikatzeko. Hori batetik, argazki hori aterata, jada prest egongo garelako herri honek guretzat ezinbestekotzat duen aniztasunaren inguruko plan bat eraikitzeko. Erronka nagusia izango da, ez izan ere, aniztasun hori nola kudeatu jakitea lehen esan bezala,
eta aitortzetik eta errespetutik. Guk garbi dakau, aniztasuna ez da mehatxu bat, ez? Gaur egun, oraindik ere diskurtsoak askotan entzuten da bezala. Aniztasuna aberastasuna da. Eta txikitik eraginez, nundik hasi, herrian adibideak baditugu, bai, munduan dira hortxe dugu, elkar ezagutzan eta elkar aitortzan oinarritzen da ekimen bat. Bestetik, kontzientzia, erabat beharrezkoa, diversitatea, aniztasuna, zerbait positibotzat edukitu begirada bat, eraikini dugu, bai, kontzientzia du. Eta azkenik jatorria dana batakoa izan da ere, aukera berdintasuna bermatuko duen udal jakut bat, garatu gire. Gure ustez ere badaukagu, ambizio handiko proiektu feminista bat gorpuztu nahi dugu, gure herriko mugimendu feminista eta emakumeekin batera, emakumeen etxean. Emakumeak ahalduntzeko espazioa, elkar ezagutu, topatu, zaindu, hausnartu, konspiratu, maitatu, eraiki eta burujabetzeko gune bat eraiki nahi dugu. Eta horren zerbitzura jarri nahi dugu Belaionea eraikina. Eta proiektua eraikitzeko, edukiak emateko, eta emakumeon neurrira egiteko, parte hartze prozesu bat abiatu nahiko genuke aurten bertan. Alde bat, dira Urbilgo herri nortasunaren ikurretako bat, auzo bizigarrian nahi ditu. Ez dugu, kaskoak eta auzuen arteko ezberdintasunak areagotzen nahi. Auzoek, herriek, nortasun, ezaugarri, behar eta errealitate propioa dituzte. Eta horietan arreta jarri nahi dugu. Auzoetako bizi kalitatea hobetzea da. Auzo bakoitzan beharrak identifikatu, lekuan lekuko komunitatean kontuak hartu eta eurekin batera proposamenak landuko ditu. Kohesio soziala, mugikortasun jasangarria eta zerbitzu publikoen eskuragarritasuna bermatzeko. Bide horretan, honako egitatu hauek jarriko txeo martxan, hasiko naiz gainarekin. Iazko urtean herriguneari arnaz berri bat emateko eta usatzeko eta oinezkotzeko herritarron, adinako herritarron artean bandu zen proposamen bat eta hori garatzia izango da gure nahietako bat, horretako bat. Baita ere, elutx kaldea eta kaskoa gotzen dituen bidezka hori gauzatzia ere zaiatu. Txokoalden egituko jo, txokoalden hiru ekimen desberdin bultatuko dugu, bi elkar lotuta dazkagu, eta bi horien lehenengo abiapuntua da hasi dugu, da Akerra gaztetxea zanaren berrikuntza proiektua, auzoari ekipamendu publiko berri bat zientzeko prozesua abiatu dugu, kinidan beretzik bazkeneko hiru hilabetetan bertan auzoak direna gerturatu eta parte hartze prozesu baten bitartez, aztertu genituen auzoak azter behar zituen, ez eutxune. Eta nolabait ere eraikin horrekin nahi ditugu utxune hori erantzun bat eman. Zergatik izaten ekimena beste batek elkar lotua dagoela, behin da bertako auzoak direkin hitz egiten hasi ginean, ikusi genuen badagoela, nolabait sentimendu bat, ez abandonoan baino auzo identitate baten edo auzo kohesio baten falta, ez? Eta ekimen hau, Akerraren berrikuntza eta ekipamendu publiko berri honen sorkuntza prozesu aprobetxatu nahi dugu, auzo horrek hain faltan dakan auzo elkarte baten sorkuntza bultzatzeko. Eta beraiek ere, auzokideek ere egin honen zikusen ekimena eta bide horretan pausoak egiteko asmoakin gaude. Eta ez dut bakarrik, hirugarren bat ere badakau nahiz da ez ezan
gure eskumena soilik, baino txobalde guztubia egoera kasarren dago, egoera kasarragoan egongo da, eta aurretiako bideotan saiatuko gara aditutazioarekin batea zubi hori. Bestetik, kale xarrea moneizoain, ze emakumeen etxea jungo da eraikin horretan, eraikinak izuzen ere, beste, erabilpen bat ere eman nahi dugu, eraikin horrek erabilpen anitz bat eman nahi dugu, eta bertako abuztuak ere, bere behar izanak abuztatzeko, gune bat sortu dugu eraionean. Eta, interbentzioa ikukatzeko, saltuenen ere, badakigu saltuen ere izan da usurbilen identitate propio bat dukidun abuztua, eta baita ere, gure planetan dago, saltuen inguruko plan bat egitea, eta norokor bat egitea, eta baita ere ikusteko auzo horrek zerea ditun eta horiek erantzun bat. Bestalde dago etxaldia, Jupenek izan duen zela txokoaldeekin, etxaldian pixkat tankera bezala pasatzea, zartitzen nahi da, eta bertako herritarrak gatien sentsazio ere pixka da, abandono sentsazio horrekin. Hoi gora ikusita, apoan lanketa egiten egitara aprobetxatzen, parte hartze prozesu bat irik herritarrekin, pixkat jarekin batea, baduzuko antolamendu berritea, irisgarritasuna, bidan aldatzen pixkaputeko. Zuitan, beste horrek beste, apoan lanketa baliatuz, etorkizunian zen horako zubitan nahi da, eta praktikatuko dugu, herritarrak imatea. Hauten bertan egin goia partartze prozesu horrekin bai. Eta, aparte, nabarmendu nahi nuke, zubitako herri batzarrai, ustera bat zaion diru partida propio bat, ematen segituko zaiola, zubitarrek, erabaki dezaten, zertan inbertitu. Eta, azkenik, txekaldeta holarrandu hone, saio batzuk egin nahi ditio bertakoekin, egungo beharrak eskarri identifikatzeko. Lantzen azteko. Jasangarri egin dugu jau, ala da mochi asko lutzatu bat, klima aldaketa da, berri izan dago erronka bat, eta jasangarri baden eredu bateko transizioa ikuste dugu ekidin ezin da helburutako bat, bai maila lokalian eta bai maila globalian. Milande delitza jasangarria sustatuz, gure kontsumo eta mugikortasun eredu aldatzeko premia gaude. Honek eskatzen batetik herritarrak konpromisua, eta bestetik udalak kudeaketa hartu behitxugu bat ditia. Horretik ingurumenakin harmonik, herri jasangarri, irisgarri eta bizigarri bat eraikitzeko berrogeita maitan neurri aldatzea itako prozesun ateazioan bezala. Eta, nahiz eta oinarri guztik izan garrantzizkoak, hemen azmarratuko dugu apua edo hori atoramatuko plan egokoa. Azkenean, ja kompromisua dakau apuakin, lera horientan ja ukatu nahi dugu bai. Dimestikoa da, tokiko bizilagunakin, pentsatu eta marraztutako herri bat osatzea, eta hortan nahi geha. Asumo ditzake 2008 batien hasieratzen hartzia apua, eta, edo batiko duke, honek pase galdirikiko duke alegazioan fase bat, behin erantzun dezko jarraritza, bieneko duke, eta gobernarpenakin ja diputazioa, eta hori behin betiko sonartuko ditzake. Ez da prozesua luzia izan, asmoa da negatioetan hori heldu eta hor bukatzea. Egia da, zertzela nagusia marraztuta daudela, irigintza jasangarri eta ez espekulatiboan bidetika, luzerroan bidegizko okupazioa segiztu nahi da, eta eraikita edo zartuta dauden eremu berreragiti edo berreitu nahi dira. Eta, iskarrek eta aipatu duen bezala, asmoa dela ondoreko hilabetetan, apua osatzen dira, toki ezberdinetan saioak antola saio irik artelatu ditugu, animatzen zaitu dugu, tokikoa parte hartzea, aderan artean erabakitzen duz, usurbil nahi dut, datozen, agarra ostuk dagoetako. Bestetik, herri bat bizi plangintza garatuko dugu.
Esate baterako, Zumarraiko ibaiotzari begirako proiektua. Espazio publikoi dagokionez, Derrizarra ustutzearekin, berreskuratu den espazioan, ikastola horreko zelaian, zer egin erabakitzeko parte hartze prozesu bat abiatuko dugu. Jasangarritasuna bermatzeko, urbanizatzeko eta eraikitzeko materialekin eta sistemen inguruko katalogo bat landuko dugu. Bestaldetik, errepidea konpontzeko plangintza osatu eta gauzatuko dugu. Bueno, eta jarraitzeko mugikortasuna jasangarria bidetikan bidegorri plana gauzatzen jarraitu nahi dut. Azkenean, motorra menpeko eredua saiatu alde batean bija baztertzen, nahiz da zaila izan, denetako. Erasotasun asko gustatzen zegula, oinezkoa jarri nahi ditugu erdigunean. Eta dago, martxan dago, negozioan hasi izan horra, ikagola eta 6 arroteko bide horreia iteko asuma dago, bila iteko horre izango nuke. Gero, Troiatik Kaskoguneko bide horri proiektua gauzatu nahi dut, diputazioan da eskumena izatez, baina, udar bezala urasmoa daute proiektu hori idaztia eta horrekin ja diputazioak elkarlanean jartzea. Eta hortaz aparte, zubita eta esantuen ere nahiko dituzte lotu. Aipatuz, iluminaziotik Artzabaletako oinezko eta biziletantzako bidean obrak hasita daudela, ondala aritzeko nire baino tokatu, baina ondala pare bat astea zizian, eta amintzat horrela josua da. Eta jakukatzeko nintzat, aipatu tramitazio pasian, edo obrak hasita, edo hastia dauden proiektu, hola gainetik azkar, izango litzake bat zapateo industria berriak, gurea eta elkar enpresak moian hain zuzen ere, bestetik ondoko urbanizazioa, hasita dakau, gero Zumarte musika eskola erraitu eta munditzea, Lantixan arrebari badadeia martxa erritu, eta hauten bukatu dutzi joan duke. Matia Kalexarreneko Madineko auzogune berria eta proiektu horri lotuta udala bultzitu nahi ditu nazionaleko 6 laborrepideko autobus geltoki berria eta igogailua bertan. Gipuzkoako Piraguako Federazioak horretik urbizien kanal bat izteko egitasmoa dakar eta bukatzeko esan lizitatzea dakaula Mikel Lagoa plazatik Artzabaleako eremu hortan, irisgarritasuna bermatuko duna eta oinezkoa iretasuna emango proiektua. Eta horrekin lizitazioa aurtera ez erratzekoa da. Klima aldaketari aurre egiteko ezinbesteko izango da transizio energetikoari heltzea. Energia eraginkortasunaren aldeko apustuan sakonduz eta energia berriztagarria bultzatuz. Horretarako energiaren mahai bat osatuko dugu eta plangintza bat osatu. Erraustegia gelditu aldarrekatzearekin bat, usurbil 00 horrekinen prebentzio eta kudeaketa programan aurreikusten diren egitasmoak aurrera emango ditugu. Bilketa horreko esate baterako. Usurbilko airearen kalitatea neurtzen jarraituko dugu eta kutsadura murrizteko enpresekin lan mahai bat eratzen saiatuko gara. Hirugarren ardatza gizartea dugu. Eta nik uste guztiak eduta gure importantena. Zerik ez dut ondo bizena, duintasunez, zoriontsu, poz, hori da gure lan eremu handiena. Gure lan hildo importantena da, herri honek bizi dituen herritarren guztiari jarri dituten nolabaiteko adjektibo guzti horiek betean izatea. Eta batez ere, argi dugu, ez kapitalismoa edo diruen eremu importante horretan oinarrituta gizarte honek erakutsi dugun bezala, baizik eta pertsonaren duintasunean oinarrituz herriaren jasangarritasun eta bizi on bat eramatea. Baina zein asko ere, herri honetan ere, zoritxarrez, dela bazterkerian edo hain ondo bizi ez diren familiak eta horiek ere nolapait kontutan eduke behar ditugu eta horien alde egin behar dugu lan apustu izugarri handi bat, ez? Eta nolapait udal honek horretaz lan hildo importante bat jarriko dugu martxe. Bazterkerian edo bazter aiekan ditugun taldeak herritarrak ez izanik ere, horien nolapaiteko jasangarritasun eta aldi bat emango diogu zulo horietatik atera izateko. Eta guzti hau aurrera eraman alizateko, 24 neurri infiniko ditugu martxan, eta batez zen, honako hauek dutzen.
Txaldun denoi, tokiko garapenarekin lotuta gure herri balioekin bat eta ekonomia pertsonen zerbitzura jarriz sustatu nahi dugu tokiko garapen ekonomikoa. Hortarako, bestia beste, tokiko komertzio sustatu, herriko merkataritza eremuak erakargarri egin, eta izare propio eman nahi dugu gure gunei. Tresna garrantzitsua izango dugu hortarako eskuartean, hain zuzen ere, SEAReko egin berri duen, usurru beharren eroskaten kulturen azterketa edo diagnostikoa. Eta horrekin atera, azterketa hori oinarri hartuta, osatuko dugun herriko merkataritza eta ostalaritza biziberritzeko plana. Horretaz gain, industria guneak zabalritzeko plangintza eta proiektu landu nahi ditugu, bertako enpresekin elkarlanean. Dagoeneko, gobaldean lan hori aurreko belegin zertikan martxan jarri zen. Ekintzailetasuna eta kooperatiba gintza sustatu nahi ditugu, publikoa eta pribatuaren arteko elkarlanaren bidez. Eta, lankidetza sustatu, sektore arteko eragileen herri mailako lan nahi baten koordinazioetan. Sektore ezberdinen arteko sinergiak baliatuz, lankidetza proiektua garatzeko. Sektore artekoak, nahiz eta sektore barrekoak. Alamola, nekazaritza, zabortegiak, merkataritza, ostalariak edo turismoa. Gizartearen zahartzea eta zaintzak gaur eguneko gaiak ditugu. Eta administrazioak ez dugu bakarrik, administrazio korokorrean erantzun beharkoak nahi ez. Lehen aipatu dugu bezala, zahartze duina eta autonomoa bultzatu nahi dugu eta hori martxan jartzeko Kalexarren planteatzen den etxe bizitza zaintzadunen auzunearekin buru belarri ekingo diogu. Baita ere, Matia Fundazioarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin lantzen ari garen hitzarmen sozialak ere kontutan eduki behar ditugu. Horregatik, hitzarmen hori ere bururaino eramatea da gure lehentasun izugarria. Eta batez ere lan ildo hauek edo kontutan eduki behar ditugunak bertan. Eguneko zentroa, nola erama, eta kudeak nola gaur egun gure buru dena. Kalexarko auzune berriak dituen enplegu eta prestakintza beharren azterketa bat egin, eta baliabide ipini bertako herritarrei lan eskaintzak bideratu ahal izateko. Etxebizitza programaren parte hartuko den aztertu edo ez, kontseilu soziala sortu, guzti hori aurrera eraman ahal izateko, eta zaintza sarea ere osatu. Eta gizarte bazterketari aurre egiteko, gilan ere, gaur egun ditugun diru laguntza propioen inguruko hausnarketa bat bideratu, martxan definiz. Eta horien artean, batez ere, etxe bizitzen alorukainuko diru laguntza. Gazteria. Badakadu lana gazteriako sailean. Hainik eta behin, zein da gazteriako gazte konsideratzen egin. Zein da gazteok gehien pairatzen dugun gaitza, etxebizitza, emantzipazioa, inbertsoen etxetik, alde edo jada, 28 urte gertu ditugula, ies egitea. Horretarako, jada, abian dugu txirikorda proiektu ezaguna. Txirikorda, erroziarteko etxebizitza komunitarioa. Baina, nik badakit, zure bezalaxe, txirikordak ezin diola solik bere baitan arazo potolo hori aurre egin. Eta emantzipazioak zoritxarrez ez dela gazteok pairatzen dugun gaitz bakarra. Hordazkau lan mundura txertatzeko zaitasunak, prekaritatea, aizialdi eredua, eta hori guztiari aurre egin nahi diogu. Nola gazteokin esku lan eginez. Zer egin dezakegu horretarako eta zer dakago buruan gazte kontseilu bat abiatzea. Gazteokin, elkarlanen esku atzabile esku gure beharrei, gure utxunei, gure helburuei elkarrekin ekiteko gune bat sortzea alegia. Eta hirugarren ildo bezala,
ja hori aipatu dut aisialdi eredua, eta hor badugu zurbilen ardatz horretan sekulako lana egiten duen eta referenten zirimara. Eta gure beste helburuetako bat izango da, zirimari orain arte bezala babesa, bultzada administratibo, ekonomikoa ematea herriko beste hainbat eragileekin batera. Aisialditik kirolera salto eginez, herriko kirol diagnostiko bat egin nahi dugu jarduera fisikoaren eta kirolaren plan integrala garatzeko, eta azterketa sakon bat egin nahi dugu. Bai genero parekidetasun ikuspegitik, baina baita ere zabalago baten ere. Elkarteak aztertuz, kirol eremuan, gaur egun burutzen dira ekintzak, hezkuntza arloa, aisialdia. Eta horrez gain, adin tarte, kirol mota eta hizkuntza ohitura ikuspegi ezberdin guztiak txertatuz. Gizarte ekintza, euskara edo parekidetasun arloekin adostutako diagnosi bat izango dago. Eta merkataritza planarekin egindako moduan, azterketa horretatik ateratako neurri zuzentzaileak garatuko ditugu hurren urtetako kirol politika planifikatzeko. Eta amaitzeko gure laugarren ardatza izango da, noski udala herriaren zerbitzura jartzea, holaxe deitzen diogu. Eta legealdiko plan honetan bildu neurri guzti hauek gauzatu ahal izateko, esan dudan bezala udalak herriaren zerbitzura jardun behar du, eta batez ere elkarlanean eta herrigintzan, herritarrekin komunitatean lan egitea da gure asmoa, eta usurbildarrei kalitatezko zerbitzu publikoa eskaintzea da gure zeregin nagusia. Udan baliabideak balik eta modurik eraginkorrenean erabiliz. Udalaren berrantolaketa hontarako bideo horretan 9 neurri jaso ditugu. Erronka hori dagoeneko ekin diogu eta hortzenek izan duen moduan usurbildarrei kalitatezko zerbitzu publikoa eta eraginkorra eskaintzeko 2 lan ildo ditugu martxan. Lehenengoa, Usurbilgo udala administrazio elektroniko bihurtzea izango litzateke. Dagoeneko programa baten bidez, pertsona bat kontratatu dugu eta beharrezko lanketak bideratuko dira langile honen bitartez. Gainera, herritarren harrerako zerbitzua ere sortu nahi dugu. Bigarrena, artxibo sistema berria martxan jarriko dugu, horretarako dagoeneko artxibo zaharraren diagnostikoa egina dago eta xahuketa lanekin ere hasia gaude. Hirugarrenez, udaletxea bera espazio fisikoa berritzeko asmoa daukagu. Espazioaren antolaketa berri bat diseinatzeko lana eskatuta daukagu eta bertatik eratorreko da inbertsio plan bat. Laugarrena, kalitatezko enplegu publikoak sortzea. Eta bosgarrena, udalaren behar berrietara egokituko den epe ertaineko giza baliabidetako estrategia bat lantzen dugu. Honekin lotuta ere zerrikusi handi bat du gobernantza ereduak eta gure ustez parte hartzean eta eredu demokratikoan sakontzen jarraitu nahi dugu. Izan ere, udal administrazioak begia, gertukoa eta gardena izan behar dela uste dugu eta herritarrekin eta eragileekin modu partekatuan sortutakoa izan behar du. Eta beraz, guri dagokigu udalari horretarako testuinguru eta baldintza egokiak sortzea. Eta bide horretan gure ustez erronka handi bati heldu nahi diogu eta da auzoek udalean ahots propioz jardun behar dutela uste dugu eta udalak eta auzoen arteko harremana egonkortzeko moduak, bideak eta kanalak aztertu eta horiekin batera eredu bat sortu, esan bezala ahots propioz jardun ahal izateko udaletxean beste hainbat neurrien artean. Ez dugu gehiago luzatu nahi, hor dakazu eskuartean aldizkaria. Ikusi dezuen bezala, guretzako ambizio handiko plana daukagu eskuartean, eta ikusi dezuen bezala ere, gogoeta prozesu garrantzitsuak ere proposatzen ditugu ez. Agintaldi planaren dokumentua bere osotasunean ehundik gora proiektu hauek online ikusteko aukera ere izango da.
Eskuartean dakazuen aldizkari horretaz aparte, webgune bat ere sortu dugu, hain zuzen ere, bertatik, webgune horretatik, herritarrek ikusi ahal izateko zein den gure legealdiko planaren gauzatze maila. Izan ere, guk gardentasunez eta zintzotasunez jokatu nahi dugulako, eta emandako hitza nolabait betetzen ari garen edo ez, neurtu nahi dugu, neurgailu moduko bat guretzako, eta neurgailu izateaz aparte presioa. Ez dut bukatuko, webgune horrek erakutsiko duelako, hemen esan dugun guztia, ez fasetan gauden. Ez dakit erakutsiko dugu, ez. Oainoz ez, uste amaitzea dagoela eta webgunearen izena abokatuta dago. Hoxe da dena, eta hasi bezala bukatu nahi dut. Nik esan nahi nuna da, bezala ezin dugula guztia garatu zuek gabe, eta elkarlanerako gonbidapen bat eginez amaitu nahiko genukela, diogun bezala gure herria eraikitzen jarraitu nahi dugulako elkarlanetik. Ziur nago batzutan izango ditugula gaizki ulertuak, haserreak, tentsioak eta desadostasunak, baina seguru nago ez direla izango gaindiezinak, eta gure aldetik behintzat borondate osoa daukagu gaindiezinez bihurtzeko, eta alde horretatik gure eskuak luzatuak dituzue. Eta norbaitek hitza hartu nahi badu, zerrekin abestu eta jan eta eran gabe, eta beraz, holaxe amaitu nahiko aurkezpentxo hau, taldean artista handi ditugu, eta Lurri eta Lukinei pasako dietitzat.